Hemen Gerniken harrera zerbitzu edo akogida izaten dana, berez Bizkaia osoan sare bat dauena, ja aurretik daue antolatute, da hemen Gerniken bebai dekogu hori errekurtsu edo zerbitzu eta Martitzen guztizetan goizera hemen eskaintzen den zerbitzu bada. Oroar izaten da, bazterkerian dauzen pertsonak edo bazterketa arriskuan geratzeko dekin pertsonak hona etorten dire euren egoeri azaltzera. Honegaz lotuta eukitzen dugu arropategize edo erroperue. Martitzen ero jenti etorten da hona erropak ekarten edo askotan aztien zier. Prepareta eukitzen dugu erropak pertsonak eroateko. Duela urte batzuk hasi ziren etortzen kanpotik emakumeak batez ere zaintzen inguruko lanak egitera. Orduan ikusi genuen batzutan etortzen direla formaziorik gabe, beraien jatorrizko herrialdetan ez dutelako aukerarik izan ikasteko eta horretan topatzen dutelako bakarrik lanerako aukera bat. Orduan, iruditu zitzaigun garrantzitsua dela formazio minimo bat bermatzea, batez ere zaintzen inguruko lan hori ahalik eta hoberen egin ahal izateko. Orduen geu eintzen dugune, zitaren bidez lehenengo zita bat emoten dutxugu pertsonari, da gero etorten danien, elkarrizketa bat eintzen dugun pertsonagaz, apurtxu bet beren egoerari buruz jakitzeko zeran dauen. Harrera da, Karitaserako sarreratea nolabait esateko. Orduan, hori bili dira pertsona ezberdinak urtetan zehar Karitas hori mantentzen, sostengatzen eta pertsonei aukera berriak ematen. Hortik hasi astean nahiko nuke, ze horrek albidetu du ere bai, neurri batean proiektu berriak azaltzea, jende berria gerturatzea Karitasera, Elizaren bitartez, ezagunen bitartez, hori da lehenengo proiektua nolabait esateko, baina 8 proiektu guztira. Nik uste dut hori oso berri ona dela eta neurri batean hasi ziren pertsona horiei esker hori izan dela posible. Ona lehenengo eta zetorri nintzen, esan doztenelako lagun batek etorri ara ikesten eta laguntzen eta berbaintzen dugu eta beste eta holan ikasi nintzen, jubilatu nintzen nien. Eta gustora, ja hirugarren urtiedaroak eta gustora, bai ikasi dut, eta gero beti laguntzen da bat abestiri, betxu eutzi hau telie edo eutzi hone botoiek edo arize bat abestiri imon eta holan ikein eta intzen da, zeuribe lagundu intzen zue ikesten. Lagun batek ezaztan hemen Karitasen eitzen ziela kurtsoak edo nontzako eta adibidez josteko kurtsoa zala. Da, beti gure izen dute eskuega zein, zeuzer. Lana eta dana eskuega zein. Da, etorri nintzen apurtxu bet beldurtute. Ze, botoiek haitzek eragutzite, baina beste ezer enekizen josten. Da, abrigo eteitzen. Por ejemplo, indotez asko konponketak, gauza bat txiki geratu da, biztu geratu da, solteu eta inbarriz eta konponketak eta gauza, baina beti ikasten duzu, erreziklaje esaten dena. Taldi oso ondo sentitzen zara lehenengo minututik. Lehenengo gune izan arren, ez dakit asko ikustezu, komodo sentitzen zara, uste hori oso garrantzitsu dela. Eta etorkizunari begire gut etorri, ze buruen ideia asko dekotaz, orduen gute zatara, da denatan betizto zurkitzen. Esaten duzu, ez gero erotut notez konpontzen barren bat, eta ez dakiz ema kobratuten doztie. Zuk ekezi aldozu hori eintzen, ez da hain gatza. Egun baten ez duzu ikesiko, baina bat eta bite hiru ikesiko zu. Ina nitze gara beste pertsonekaz alzule asko ikasi, da horrek laguntzen zuna azkenien da pertsona moduen azten. Erderaz ikesi lagundu eta josten eta gero gauzak. Eta oso ondo dago, eta jente gizagu etorriko balitzeke, beto ondino karren. Ondo motetzu, teiena, bete ikintzu golane. Jente barrize eta kultura desberdinek eta
zelakoak diezen ikestie, eurek ikesi da geu be zeuzer ikesten dugun, kulturari buruz, hizkuntzari buruz, da oitxureri buruz, ezta? Da hori josten, gure otesan, gauza asko aldo zuzela lortu batu eskero, jentie batzen dozu nien. Ortukide proiektua bada integrazio proiektu bat, nekazaritza ekologikoaren bitartez. Bertan pertsona diferentek parte hartzen du, eta asmoa da pizkat pertsona diferente hauek parte hartzea, elkar bizitza bat egotea eta nekazaritza, aldogun heinean, nekazaritza ekologikoari buruz ikastea. Gure helburua da baratza bat jarri eta zaintzea. Eta horrek gauza asko inplikatzen du horrek. Da lurra prestatzea, jakitea noiz prestatu behar dan eta noiz ez, ze kultibo diferentek dauzkagun eta ze sasoitan jarri behar ditugun. Eta hortan, nik planteatzen dut hori taldeka egiteko, hoize dana taldean egitea, ez? Eta gure artean erabakitzea, zelan landatuko dugun, ze gauzak landatuko ditun, eta, ze modutan, ez? Nik esplikatzen ditut erramientak eta zelan erabili behar dien, eta gero gure artean horri buruz ikastea eta oso egoera diferentek daude. Badau pertsona batzuk etorri birriak direla, Gernikara edo Bizkaiara, eta orduan daukaten beharra batez beda integrazioa. Eta gaztelera ezagutzea, ulertzea eta jendearekin komunikatzea. Orduan, hau bada pausu txiki bat lehenengo integrazio bat egiteko. Gero badaude beste batzuk, igual hemengo pertsona dienak adibidez, edo gaztelera gehiago eta hizkuntzak menperatzen dituztenak gehiago, bigarren pausu bada, ez? Eta bada harreman gehiago egitea jendearekin, baita nik uste estimatzen dutela hemengo jendearekin harremana bat eukitzea edo komunikazioa eukitzea. Eta baita behar horietara egokitu behar gara. Melotxan proiektu lez hasi izan oin dela 3 urte. Hasieran proiektuan gengozan ume eta voluntarismoen artean erabaki genduen izen bat zan. Eroan genduzen saio batera, lehenengo saioetara, eroan genduen txorizen argazkizek eroan genduzen, deukera getu genduen zein zan gehien gustatzen jakun txorize, Amilotxa zan. Gu eguenetan batzen gara, 4 bolondrez gara untzen momentuen, eta eguenetan geratzen gara 5:00 Urteko epoka diferentietan ume gitxiago edo gehiago ukitzen dugu, eta beti izaten dire 7, 8, 9, 10 urte bitxarteko umiek. Eurek ikusten dugu zelan 3 urte zierre zelan dauzen eta ze pozik datozen, eta geure arteko
harremanak oso onak egin duguz, eta egiz esan gauzela oso pozik. Bete egiten dugu rutina bardinek, komunetik paseo, eskue garbitzu, hortik merizendie jan, eta merizendan gauzela eguneko esperientziek kontetan hasten dire. Eta oso momentu politxe izaten da, eguneko eurek eukidabezen emozio guztizek esperientziek eta kontetan hasten direlako. Esperientzi positiboak eta negatiboak konteti. Orduen hor geuze asko kurtetan deu, eta azkenien eurek bat abestiri laguntzen dire, konsejoek emoten dire, gugaz konpartiduten dabe, familizen eukidabezen esperientzizek, gehizen bat eskolan, lagunekaz, eta azkenien horrek eruaten dozku 20 minutxo ordu erdiko tarte gozo bat izaten da. Gozo arduratzek izaten dita oso ondo ikesitzetek zeintzuk diren rutinak eta zeintzuk diren euren erantzunkizunek. Orduen bertan dauzen katxarroak eta garbitzen bajatzen dire, agine garbitzen dire, dabez eta higieniegaz eta responsabilidade, talde responsabilidade horregaz jolasten dugu, orduen eurek apurka-apurke barneratzen doaz. Lehen be lan handizen jedauzen zu honetan eta azkenen horren frutuek ikusten dira apurka-apurke. Behin merizendia janda, merizendik gure dagoela esan, egon behar dizela jesarritxe, asko kostatinak jesarritxe egotie, mai baten, lasai berba hitzen, ez egotie hauskeka, olako gauzak, hor gauza asko lantzen direz, da merizendan informazio asko ateraten dugu, zelan sentitzen dire esan eta horrekin. Behin merizendi janda, jolastu iten dugu. Jolasak era desberdinetako izan leikez. Izen leikez jolasan bitxartez matematikak lantzie, diruen erabilerie, geiketak, kenketak, edo esaldizek idaztie, idazketa bebai, hizkuntzak bebai, landu izen duguz, ingelesa, edo mundu mapan bitxartez geografize be landu izen dugu noiz, baina ez di konturatzen lantzen gauzenik. Eurentzako jolasa da jolasten da bie konturatu behin barik. Saioaren amaieran, dekogu olako plantilla bat, non emotikoiak erabiliz, emozio desberdinak deskribatzen dabezen emotikoia daukaguz, bai? Posa, arrotasuna, asarrea, tristura, mina... Bueno, olako zerrenda bat emotikoien bidez adierazten dena. Saioaren amaieran, voluntario bakotxak eta ume bakotxak hartzen dugu fitxa bat, partxitzeko fitxa bat, eta jartzen dugu gure fitxa emotikoi, guzelan sentidu garan emotikoi horren gainean. Eta behin dano jarri dugunean, ronda bat egiten dugu, zergaitik sentidu garan holan azalduz. Espresatzeko zelan sentidu diren eta mindua sentidu badira, segaitik mindua sentidu diren, arro sentidu badira, segaitik arro sentidu diren, eta baita guri, guk monitoriok, voluntariope, jartzen dugu gure fitxa, eta ondo jatorku asko laguntzen duzku, gu jartzen dugunean fitxa bat, esan dugunean, triste sentidu naz, eske normalean zuen jarrera izaten da tal, baina gaur ez da izan haino, edo alderantziz, asko postuna, arro sentidu naz, ze zuk lortu dozu gaurko ariketa egitea ez dakizelan, eurek jasotzen dauz informazio hori. Eurek hori euren estruktura barruan sartzen dabe eta esan dabe, non igertzen da hori? Urrengo saioan. Urrengo saioan, aurreko saioan esandako gauzak, ebaluazioan esandako gauzak, konturatzen zara umeak gogoan deukiezela. Nire ustez oso importanti dena da, pentsetan dut lagundu eiken dotzekuela umieri asko, eta hori dala niretzat importantiena. Azkenien emoten deusen frutuek, beronek, hori da, eta ni oso sentitan ezela oso gustora. Animetan dut jentie, egiz esan da, parte hartzen, geuze gehi jauten bebai, ze merezidu deu denpori badau, eta aldeuenak, desde luego, nik emongonek hori kontzekuen. Hemen etortzen da, jentik ekartzen dut, jostailuek, ez da, boltzatan, edo kajan, edo da moduen. Eta nik horrek jostailuek, banamanan, pasetzen dutez eskutik, zelan dauzen ukusi. Batzuk edo apurtute dauz,
alba da konpondu, konpondu, ezin bada, garbigunera. Eta ze bazten daki askori, bat orten di pileke aldindek ezenak eta pena bat izeten da, horre pile ja errementeta datoz, da jostailu bota enbiar. Eta gero puzliek eta danak horre danak, banamanan konteten diez. Jakiteko, bada osori puzli osori pada hau, edo ez pada, klaro. Osorik ez pada hau, ez dutzu galizo. Atun da gero enpaketeu, garbi-garbien, enpaketeu, eta kajatan sartu, de gero onja, erateko, plazara erateko, urtien barruen, berton gordetzen dire kajak, eta haulan txik, hemen ez dago beste modurik. Bajatze gara plazara, goizien, sortziek da pikuen edo, jente bolondrozea etortzen da eroateko, kotxikin amindik plazara, amindik karitazen tokitik, plazara eroaten dugu, eta geroan maizek preparetzen dugu, udaletzik itxilien dozkuzen maiziek, eta bertan prepareu maizek, eta gero selezionetan maizen ipini, euro batekoak hemen, besti bi, hiru, bost, segun ze prezizio dekien, euren tokizetan. Jente erreza ukidizen bebai. Da gero egote gara bertan kuadrille bat, da dana diez bolondreza diez. Etorten diena foruti, bertoko gernikekoak, eta jente prest egoten da laguntzeko beti. Da, zetako da hau, hau hemen batzen den dirue, da urtearo leku desberdinetarako. Adibidez, egez izen zen, horrako, zelan da, terremotorako, kuaderroko terremotorako. Eurton, doa koakor, da herribet, koakor zaten dakona dau, Kenian ondoan dau. Eta hemen batzen da dirue, doie, ara zetarako, adibidez, eskolak eiteko, edo urea tarateko bombakin, eta Azin etxenien, denporik eskapete bat, nobera petzetea baina, eta gustora, zeda satisfazio bat eikesunien, hau jostailu ebeitu potata gonda, eta oinek konpondute balizu deu, zeu zetako balizu deu. Eta gero, bat zezu, badakizu zetako da, gauze bat eikeko, gauza komun, zaten dana. Eta horrek etxe niretzat satisfazio itzela da hori, bete-bete ikizten niri horrek, eta gero aparte, denbori nun okupeta dekot. Boluntariotza ez da bide erreza. Askotan esaten dugu eta askotan ikusten dugu voluntariak asko ematen dutela, lan pilo bat egiten dutela eta batzutan sufritzen dutela ere. Baina egia da nahiko zabalduta dagola voluntarioek jasotzen dutela ematen dutena baino gehiago. Eta hori ere gure inguruan hala izaten da. Emon deustana proiektu honek, emon deustanak asko gaitik konpensatzen dau nik emoten dodana. Honek umiek izen direz adierazi doztienak alde batetik indartu egiten nabiela, asebetetzen nabiela, eta beste alde batetik neure burue kapaz ikusten dut ezitzeko ume batzuk edo gazte batzuk. Eta proiektu honi esker neure bizitza laboralari bebai bueltie emondotzat. Ikustea aurrera pentsiki bat izan duela atenditzen duzun pertsona hori, edo umeen proiektuan dagoen ume bat, posik pasatzen dituela proiektuan dagoen arratsalde horiek. Proiektu honetara etortzie niretzat da eskape bat, da satisfazio bat, da betetzen egon gauza bat, ez daukat ezelako dudarik. Esanez, alderantziz bai izango zen, pena bat sentiduko neban, hau bizi izan da gero, esatie, oin ez dut jarraitu behar proiektu honetan. Honek neskatuak beti dauz irrifarre bategaz, ez da piperripe ulertzen? Berdintxo. Irrifarre bategaz da esatetxue baietz. Gero gazte asko dekogu oin sartunde barruen, miren adibidez, eta oso posik hauz, talde moduen oso ondo konpenetre gara, eta espero dotolan segitzie, da jente barrizeri animetan dut sartzie bebaize. Behar da jentie. Ez dago, zetan eskribidu, ez duzu zetan egin fitxe bat, ez duzuen behar, ez ebe. Amekauz karitazen gauz, edo kalien behar guztien batzu
bat dakizu gitzi behar, hemen herrizen danok ez ez garilez, eskaielez irur handi bet, ez ez zute, nipe gudo joan ara Caritasera, zer ringen nik. Torzik ez ona, da galdetu berton Caritasen, Andamariek beko alderri zen, eta dauz, adibide gauza asko dauz, nahi izenezkero, da okupita ukiki denporiek gauzona da.